Urbinaga, Simondrogaz eta La Puntan edo sortzen ari dira gure herrian inolako kontrolik gabeko hondakitegiak. Ikusten dugunez, hemen daukaguna aurrean Simondrogazen dago, handiena da, eta ikusten dugunez, udalak badauzka hemen, zaramauntzi batzuk hor botata, erabiltzen ez direnak edo apurtuta daudenak, gainera berja eta dana hor apurtuta. Lehen hemen biltegia zegoen, baina jokaera honek eramaten dituela beste batzuk edo inzibikoki eta ilegalki jokatzen. Eta gero eta olako zabarrontzi handigiak sortzen ari dira. Ez da bakarra, esan dudanez, badaude beste batzuk bat edo paseoan edo marismas paseoan eda bertan badago beste bat, eta La Puntan ere badugu beste bat. La Puntan edo zarama eta eskonbrera izateaz gain, botelloi hondakinak ere pilatzen dira, bertan edo dakigunez edo paraje natural bat izan zen bere momentuan, baina eta paseorako edo entretenimendurako edo leku ederra izan liteke, baina poliki horretan bihurtu beharrean badago hondategi bihurtzen. Eta azken bat ere badago Ribas kalean, zubi azpian, hemen ikusten dugunez gero eta handiagoa da. Hauek guztiak eta badira leku edo aparte dauden tokietan, kotxeetarako edo eltze erreza dutenak, baina eta vigilaztea eskasa daukaten tokiak izaten dira. Baina horrek ez du esan nahi, guk uste dugu edo leku zabalean daudela, beraz, eta vigilantzia eta hobea izan liteketa. Olako eskonbroak eta kentzea eta garbitzea dirutza ekartzen dio udalari, hori dela eta uste dugu leku hauen vigilantzia eta zorroztu beharko litzateke zabaltzeko eta ekiditzearen bidean. Hori dela eta udalari, udal gobernuari eskatu diogu alde batetik hondaktegi hauek kentzeko, garbitzeko, eta dauden, hondakinak kentzeaz gain, hornitzeaz, paperontziaz, bankuz eta leku paraje batean edo biltzeko hondakin bihurtu beharrean, leku egoki eta atsegin bihurtzeko. Horretaz gain edo eskatu diogu vigilantzia handitzeko, bermatzeko, aldez aurretik vigilantzia jarriko dela esanez, eta hemen hondakinak eta botatzea edo delitua dela, eta ekarriko zaion edo egiten duenari bere izun, alde batetik edo ekiditzeko gerta daitezen, baina bestela horrela ez bada behintzat pairatzeko gastu ekonomiko hori udalari eragiten diguna eta bai herritarroi.